Maskara den garai hauetan maskaradetako pertsonaiei itzuli bat eman eta tradizioan oinarritutako ikusgarri iraultzaile eta berri bat proposatzen du maskaroak. Zuberoako txingilikako dantzariak guantxuziko diseinatzaileen esku jarri eta estetika eraberritu batekin erritual ikuskizun eder bat proposatzen digute. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioan maskaroa ikusgarriaz gain, FIPADOK festivalean estreinatu den Enfin Libre dokumentala aipatuko dugu eta gainera Seaskako 3 lehendakari berriekin egongo gara. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Cesar Fierro mexikarrak 40 urte eman ditu Estatu Batuetako Texas estatuko espetxe batean modu bidegabean kondenatua. Hola César, me imagino que estás contento y a la vez nervioso. 2020an pandemia betean aske utzi zuten arte. Tu vida va a cambiar radicalmente, pero estoy seguro que vas a ser más feliz. Y yo pensé pues que lo primero que iba a querer hacer era salir y comerse el mundo, ¿no? Pentsatzen nuen, irten bezain laster kalean ibili nahiko zuela baina kontrakoa izan zen. Beldur handia zion horri eta bere gelatik irtetzeko ere hilabete bat eman zuen. Por lo menos un mes. Santiago Esteniu zuzendariak doktora dutza egiten ari zenean ezagutu zuen Cesarren kasua. Siempre me dio la impresión de Zituen zailtasun eta baldintza gogorrez gain beti iruditu zitzaidan persona oso lasaia zela. Gehien harritu ninduena errealitateari aurre egiteko zuen erresilentzia. Y esa esperanza que siempre dijo que tenía de salir. Baina askatasunerako bidea oso luzea izan da. Los primeros 20 años era un régimen en donde Lehen 20 urteetan eguneko 3 orduko aisialdi aukera zuen, beste preso batzuekin batera, baina izandako ihesaldi baten ondorioz azken 20 urteak erabat bakartuta eman ditu. los últimos 20 años totalmente aislado. Bakardade horretan postabidez ezagutu zituen 7 emazte funtsezkoak izan dira, usu bere konpainia bakarra izan baitira. Una mujer alemana con quien se escribe desde 1982. 1982 idazten dion Alemaniako emazte bat, beste bat hau ere Alemaniarra, 3. Inglaterrakoa, bat Suizarra eta beste bat Kanadarra. Personak hauek izan dira gizatasun zantzu bakarrak hainbat urtez. Pues el único vínculo de humanidad que realmente tenía, ¿no? 41 urtean mundua eta bizitza asko aldatu da, eta bertara gaukitzea ere ez da gauza xamurra, besteak beste, mugikor eta egungo teknologietara. Askatasuna berreskuratu batu ere ez du kalte ordainik jaso, Texasen etzen epaiketa errepikatu, eta honek oso zaila egiten du halakorik lortzea. Aldiz, Mexikon giza eskubideen komisioak onartu du torturatua izan zela, eta estatuak honetan ardura izan zuela. Momentuz, erreparazioa iritsi ez bada ere. Edozein moduz, horrelako dokumentalei esker, nolabaiteko erreparazioa lortzen da. Y creo que hay que entender la justicia desde distintas formas, ¿no? Uste dut justizia modu ezberdinan ulertu behar dela. Justizia da zineari esker Cesarrek bere zazpilagunak fisikoki ezagutzea, baina bereziki persona hauek humanizatu eta ikusgarritasuna ematen laguntzen du. Eta horretarako funtsezko plaza dira FIPADOK bezalako plataformak ere. Urte berri aldaketaz josita etorri da Seaskarentzat. Peioso Jasugiak lehendakaritza kargua utzi ondotik, Sofi Layuz, Ejike Txart eta Anton Etxeberrik lekuko hartu eta lehendakaritza hirukoitzari eutsi diote. Uste ginuen positibo zela kargua banatzea, berez. Bada lan handia egiteko, behar bada hiru izan ez ere ez da inbeste pertsonalizatzen kargua hau, behar bada ondotik transmisioa errestuko duz, eta gure urteak ere pasako dira eta beste batzu ginen dira. Kate baten segida gira, azkenean Seaskak 50 bat urte ditu eta egia eran hiru izanki indarra gehiago, gogoa gehiago, disponibilitate gehiago eta azkenean erresago denentzat. Kameren aurrean haiek aurpegia ematen badute ere, atzean dagoen talde lana gaineratu dute. Ni ustez Seaska proiektu biziki edera da eta arroarekin joten gira, bada ekipa bat, ez da persona bat edo bi, da ekipa bat, eta emeletzi ikastora kolegioa eta liceoekin, zinez bada proiektu bat, eder bat entzinazteko. Batzorde eragilean beste batzuk ere lan egiteute, lana handia, ez da kanpora ikusten mana egiteute, eta
Eta ikastoletan ere, Antionek errandun bezala, 39 ikastola, 39 administrazio kontseilu, jendeak lan handia egiten du hor. Ez dugu itxutu behar Saskako lehendakaritzarekin beste guzia ere hor da. Talde lan horren indarra ezinbestekoa izango zaie etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Horien artean, lehentasunezkotzat jo dutena Saskako lizeo berriaren eraikuntza da. Kokapena behar dugu ondoko aste eta hilabetetan erabaki. Esku hartuan ditugun egiak dira Uztaritze, Itsasu, Donapaleu, eta behar beste bat ere izan liteke. Egi horiek guziek arrera biziki ona iten daukute. Hortaz biziki konten gira, gana edo hori Saskaren errekonozimendua da guretako, baina beharko dugu hautatu. Lizeo berria 2027ko ikasturte berrirako prest egotea nahiko lukete. Ikastetxe berriaz gain euskararen egoera elelan zerrendan presente dago, euskara isialdietan garatzearen helburua ahaztu gabe. Badakigu hizkuntzaren egoera soziolinguistikari dela urtetik urtera aldatzen, beraz gure lan ereduak ere behar ditugu aldatu, autokritika egin. Eta adibidez azken urtetan, ari gira pixkat euskaraz eta euskal kulturaz behar duten jakitatea programatzen. Gure ikasleentzat nahi dugu pixkat bide bat eman, ze behar duten ikasi, ze adinetan, ze ezagutu, eta ebaluaketa bat martxan ezartzen, etapaz etapa. Hori da pixkat uste dugu ere euskarak ere behar duela exigentzia bat. Pixkat hizkuntza mailata hobetzeko eta ere hortan plazer dezaten. Euskararen osasunarentzat Saska ezinbestekotzat jo dute lehendakariek. Eta hizkuntzaren osasuna zaintzeko lanean segitzeko prest daude Saskako lehendakari berriak. Euskararen egonkortzea baita haien helmuga, haien ametsa. Maskaroa, txingilikako dantzariak, Eneko Gil koreografoaren gidaritzapean, Jeremi Garat eta Uian Ulialginez musikariak zuzenean besteak beste, Uantxuziko Joana eta Gilu Etxeberriren zuzendaritza artistikopean jantziak eta eszenografian. Jamaika dantzari siberutarrek parte hartzen dute, Uian Ulialginez musikari eta kompositoreak Jeremi Garat biolontxelistarekin zuzenean joko dute musika, eta Uantxuzikoek sortu dituzte bai jauntziak, maskak eta, figurinista lanetan ibili dira. Maskaradaren berri irakurketa bat proposatzen da Gaztez zuberotarren arranguretan oinarrituta. Maskarada inspirazio iturri hartzen duen eta eraberrituta datorren erritual ikuskizuna. Molde klasikoan joango ez diren gorri eta beltzen arteko dantza eta kantuetan. Gorrien mundua, gorrien pertsonaiak hartu ditugu batez ere, behaien jantziak edo behaien estetika hori hartu dugu alde zibilizatua edo alde koreograf dantzatuena bezala islatzeko. Gero, beltzen mundua ere erabili dugu, baina beltzak kasu honetan oso koloretsuak izango dira. Pixka bat nahi izan dut dikotomia hori, zibilizazioa eta barbariaren dikotomia hori pixkat horri buelta eman eta aldi berean masken mundu bat sartu. Hiru mundu bezala konbibitzen dute elkarrekin, elkarbizi dira, hori azkenean ongiaren eta gaizkiaren posizio hori, distantzia hori pixkat balausotzeko asmoz edo. Eta hor ikusi dugu, zerbait koloetsu eginen dizugu, zerbait aski indartsu, eta voilà. Geu maskadan erraiten dizugu beltzak eta gurrik bat zela, bena beltzetan badia sorotxak, badia buhamik, badia beltzak, kauteak, ordin batutzu beltzeli bat, bena baduze bai buhamik oso koloetxe tutzu. Ordin nahasketa bat egin dizugu horroan artin. Sorotxak adibidez badizu ursaintza bat buien gainen normalki, bena egun ez duzu behar kabale bizi bat ezarten buien gainen, ampaie edo ez dakit nuen erraiten duzien, eta ordin delibiatu ginizun egitia peluxa sumaiteki. Eta hoizuzun ringarien unguatzia mini bat leheneko gaizak egun zer emaiten dira.
Eta urrentzin ikusten alduz bai maskaroa ikusgarri hortan, koloiak, dantzaien koloiak, antzindaien koloiak txela bai, ben afropetan eta hola. Ez dizugu segidan dena erraiten, bena emeki alduz erraiten, bai, antzindaien koloiak dutza, en fait. Ordin duku emeki jentean buian sartzen duz bai. Alimaleko lanak ibelean. Adibidez, maskak egin ditugunak, egin titzugu artobihiz. Ordin hartua ezai dugu banaka masketan eto. Ordin hoi lan luzea izan da. Huruntik ikusten dugu xuri-xuria, baina huliantik ikusten baduzu hartua da. Ordin adibide bat da, dibedez. Eta maskada, diara espaldi lantzen dugula, ihautia maskada duzu gue lema handi bat gue lanan. Egiten dizugu dija zakiekin kasketekin eta hola, bena maite dizuge bai amini bat elkitzia dijain oso minimalista hortaik, elkitzia eta egitzia amini bat habo ekspresibo gaisa habo eta maskadan eta ihautietan dizugatza maiten libertate hoi. Berritza elkartearen ikusgarria urrian estrenatu zen Mauleko jaialain 2600 lagunekin orotarat. Eta Dona Paleu, Donostia eta Lusotik pasa ostean, Doniban Eloitzunen otsailaren 9an, Iruñean otsailaren 16an eta Biarritzen martxoaren 23an izanen dira. Ikusentzuleok, maskaroarekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte.